familia osoa bildu gara gaur hemen. Elkarte berri bat ezagutzeko asmotan, zuen elkartea, danka-danka, dank-dank, nola da? Danka-danka. Danka-danka. Hori da. Zuek sortutako elkartea, baina hasiko gara hasieratik. Zer esan nahi du? Danka-danka da poliki-poliki. Woloferan orduan poliki-poliki esan nahi du. Hori da, bai. Esan dut, zuek sortu zenutela elkartea, hala da, ez da? Bai, 2011an lagun bezala seginun ibilbide hau eta bueno, oin elkartea handitzen joan da eta gure familia be handitzen joan da era berean. Mamadu, ze helbururekin sortu zenuten danka-danka elkartea? Bueno, nik gustu dut, importantzia da bizkat, guk bizitza hemen eta badakizen zer dago handik falta gauza asko, eta hemen daugo okera bizkat laguntzen, eta idea hori etorri da, eta Hori da, zera baten igual bazeukun ikuspegi tradizionalagoa, ero elkarte hau dauzken ikuspegi paternalista hori, ez? Senegalen laguntzia, baina azkenean konturatuga beste zentzua daukala honek, ez? Azkenean elkara berazten gazela, eta guk ere eman aldogulan gauza materialak, ero dirua, ez? Ema proiektu martxan jartzeko, ero eraikitzeko, baina azkenean bueltan jartzen duguna ero askoz gehiago dela, ez? Azkenean bizitza filosofia bat begabiz bere ganatzen, eta gurekin batera Senegalera joaten dienak horrekin bueltatzen dira, ez? Beste gizarte bat, beste bizi modu bat, ero beste ikuspegi bat, ez? Barneratuta eta gogoakin hemen bezabaltzeko filosofia hori, ez? Orduan, dimentzio handixagoa hartu dago elkartea, zentzu handixagoa. Lamin, ze kontatzen dizute lagunek? Ze suerte dukaten Senegalera joatia. Bai, Eta Bai. beraiek joan nahi dute zurekin? Bai. Senegal oso handia da, baina ez zarete hariko denetan, non aritzen zarete konkretuki? Senegal dao, zortzi milioia personak bizi da, ez? Eta zuek denekin ez zaudete. Oinekan dago leku baten garre, da les Islas de Sinsalum, da isla bat Jonoaren izana. Jonoaren inguruan dago 19 isla desberdinak, eta goiaz poliki-poliki ez hartzen herri desberdinak ez laguntzen o gauzak hori. Igual hasiera baten hasi ginen proiektu oso txikixekin, eskolan komunak eraiki, gela berrixak, baina urtiekin beste proiektu handixauak ero sortzen hasi ga, batez be bertakoei emateko be autorrealizaziorako ero aukerak, ez? Emakumeen kooperatiban adibidez ostatu bat eraberritu zen, orduan kooperatiban dako beste diru sarrera importante bat izaten nahi da. Gero be Dakarren daukagu gaztien dako pixu bat alokatuta, unibertsitate albuan, bestela ezinezko izango litzateke gazte askontzat ikasketak aurrera burutu, kultura eremu bat, artisau tailer bat. Ez dugu aipatu gauza bat, eta denek daukazue soinean, bai Laminek hor Senegal dauka, zure alkandoran ikusten dut Senegal, baita zure txaketan, hemen ere bai. Moda mundua ere sartu duzu danka-dankan, ez da? Hori da, bai. Sartu duzu, moda zer da proiektua hori? daukagu, urtero taratzen dugu bilduma berri bat, eta gisa da, goiazela beste moda bat zabaltzen Euskal Herritxik, kriston errakasta eukitzen da, eta eratzen dugun bakoitzean, Euskal Herriko leku ezberdinetara heldu zen, behin, inkluso, Sevilla eta dana heldu zen. Bizipoza atala da, hau, eta zuek bizipoza transmititzen duzue, bai zuen hitzetan, begietan eta jantzietan. Baina nik galdetu nahi dizuet ere, zuei bizipoza zerk ematen dizuen. Bai? Idatziko duzue hemen, familia? Bai.